Tatuajeak eta piercingak, geroz eta ohikoago dira gazten artean. Baina zeintzu dira ohikoenak? Aretxabaletarrek gustoko aldituzte? Guazen beraien galdetzera. Haupa pareja, anibetasari galdera. Opa, eguerdio. Simple da. Simple da, tatuajen ingurua da. Bueno, ez dakit tatuajerik edo piercingik badauketzun ikusten do baietz. Ez dakit oso gustoko dituzun edo zerket deitzen zautzun atentzioa mundu honetatik. Gustoko bai, klaro da gustoko dauketela, ez dakit. Ni tatuajeak bizitzakiko konpromesua moduen hartze ditut eta ez dakit. Gusta jaten gauza ezberdinak plasma eta ez dakit. Ezberdin izatie gusta ja pixkat. Ez dakit zuk tatuajerik edo piercingik dauketzun? Bai, piercingak ez belarritxakoak eta gero tatuaje txikitxoren bat. Bai, bauket tatuaje batzuk eta piercinga, goxo bakarrik, baton bat, baina goxo tatuajeak. Bai, 3 daukat. Nire izena, el nombre de mi hijo, eta libertad. Berez piercinga, behitu, modan jarri aurretik, txikitxan, ikusten hauen honeik neskainduak eta sudurrien zaukiela eta txikitxotatik gure nagoen eukitxia, hori ez, tipiko ikustozulako. Eta gero ja berandu tatuajeak eta bai, gustoko daukotelako. Nik ez dakat. Zu belarritxakoa bai, ez dakit beste tatuajerik edo dauketzun? Bai, bat, bai. Eta ez dakit mundu honek atentzioa ditzotzuen, uste jatzuen, Bueno, niri bai politxak pentseta ja, baina nik be daukot bat eta momentu ez dakot pentsauta gehiago itxia, baina bai, pentseta ja politxak dira esan. Eta zure kasuan tatuaje horrek esan nahi daukie edo estetika asuntua dira bakarrik? Ba, estetika, baina hori txikitsuak, eta ez dut uste gehiago gotenik momentuz. Nire kasuan, bakotxak gureoen, bere aukerara itzen dago. Nire kasuen dauketen tatuajeanak, zer ikusi daukie, zerbait emozionala ero atzetik eman izena, haitxan omenez olako numerotxo bat, olako gauzatxuak. Nietako zentzu daukien gauzak. Danetik dauket. Asko bai dauke esan nahi, gero beste batzuk egisa esan hor momentuko gauzia izena. Ez dakit atentzioa ditzotzun moda edo joera berri honek? Pertsona batzuk jende geratzen jaki, baina nik ez dakit, niretzat ez. Etorkizuna pentsauta orduen ez dauketzu tatuaje gehiago itxeko asmorik? Ez, momentuz ez. Inoz ez dut eukin olako saletasuna urtarako eta, oin ja txikino nintzenian igual 16 urtekin edo lan, inauen belarritxako bat jarri, baina gero horretik aurrera ez duteko euki olako tentasunik egitzeko tatuaje bat, ez belarritak hori jarteko, ez. Batzuk bai, baina gutxi eta fina. Eta ez dakit gusteta jatzun mundu hau edo ez? Modernia da hori. Niretzako ez, baina gazteenentzat. Baina gutxi eta polita, egun guztia beteka, hori ez. Beste estetika bada, azkenien estetikak aldatzen faten die, modak aldatzen faten die, eta beste arte mota bat, ni bintzat beste arte mota bat moruen konsideretan dut. Orduen, pertsonalkin horberak erabakitzen dau, zerbait estetikoa bakarrik baldin bada, baina, zatik ez? Ikusten da baitza modan dauzera, tatuajeek. Eta zer iritzi, ez dakit. Ni uste buruak inbierko gauza badala bai. Ez da holan ala minima inbier modiagatik eta ezkin bizitza zorako die. Eta oso klaro kibe oso baitza guztada jatzula eta hori. Bale, eskerrik asko, Hala, gerarte.